Europar Parlamentuko osokoan aurkeztu izan da Draghi txostena, Europar Batasunaren kompetitibitatea berreskuratzea helburu duena Estatu Batuak eta Txinaren aurrean. Dakizunez, Draghi Italiako sektore publikoa privatizatzeagatik nabarmendu zen ultraliberala da, eta horrek bakarrik bere proposamenen aurrean erne egotera eramaten gaitu. Bere txostenean, kompetitibitatea sustatzeko neurriak nabarmentzen dira, baina arreta deitzen du testu osoan ez dagoela ez eskubide sozialen, ez ongizate estatuaren aipamenik testuinguru horretan bertan. Arlo positiboan txostenak proposatzen du funtsa berri bat sortzea, Europar Batasunak finantzatuko luken zor amankomunaz. Europak dituen erronka handiak amankomunatutako finantzaketaz egitea positiboa da berez, eta laguntzen du batasun politikorantz aurrera pausuak ematea integrazio prozesu europarra sendotuz. Draghi txostenak ados egoteko moduko helburua planteatzen du. Europar Batasunaren kompetibitatea hobetzea, baina planteatzen dituen bitartekoak guztiz auzitan daude. Gutxi azalduko dira Europar Batasunean inbertsio industriala sendotzearen kontra, Estatu Batuak eta Txinaren aurrean kompetibitatea hobetzeko, trantsizio ekosozialean egin beharreko inbertsioa babestu eta horrela ere enplegua hobetzeko. Baina zalantzak eta handiak sortzen dira 800.000 milioi euroko inbertsio publiko pribatu hori nola antolatuko den zehazteko orduan, edota nolako desarautze neurriak aplikatzuko diren kontutan izan da dagoeneko oso desaraututa dauden bi merkaturen aurrean, txinatarra estatu eta estatu batuarra, kompetitiboak izatea dela helburua. Behin berriro ere ematen du arrisku publikoa eta etekin pribatuak eskema indartu nahi dela, eta honek arazo itzela suposatu dezake kompetitibitatearen aldeko neurri hauen zama soziala, gehien bat, bizkar gainean hartzeko arriskua duten klase herritarrentzat. Behin berriro ere, austeritate politikak atzematen dira odei hartzean 2008-ra buelta, azken finean. Labur bilduz, Draghi txostenak ekonomiaren desarautze azkartu baterantz egiten du, funtsa publikoekin eta bidesari gisa austeritate politikak planteatu ditzake, gehien bat, hegoalde europarreko herrientzako. Europar Batasun gisa, kompetibitatearen erronkari heltzea positiboa da, baina helburu hori ezin da bereiztu kompetitibitatea justizia sozialaren optikatik heltzetik eta ez desberdintasun sozialen azkartzearen bidetik. Azkenik, azpimarratu behar da Draghi txostena potentzien arteko konfrontaziotik abiatu egiten dela. Ikuspegi geopolitiko bat oinarri duena potentzien arteko konfrontazio etengabean. Eta Txina eta beste hegemon erregionalak etsai gisa tratatzen ditu. Nazioarteko harremanak kooperaziotik eta hegoalde globalarekiko harreman ekonomiko neokolonialak bazter ustetik enfokatu beharrean. Europar subirautzaren ideia funtsezkoa da Europaren kompetibitatea mundu mailan sendotzeko orduan, eta horrek posizio autozentratuak exigitzen ditu Europarentzat eta ez beste interes edota estrategiaren mesedetan aritzea, hala nola politika iparamerikarra, kanpo politika iparamerikarra, hala natorenak.